Akordatzen zare? Zehazte ezberdinetan hasi hemen geure bidea. Baina 2001an abiatu deben bidai barrisa. Ordutik asko izan dira batera pasatuko. Ulises izeneko untxi batek emuten uzkun goizero ongi etorri. Garai batian bazokada bat eznekin goxaketan geben egunen hasiria. Emozioz beteta preparatzen genituen gurasoendako dantzaldi eta antzerki obrak, gabonetarako zein gurasoen egunerako. Eurize da Akordetzen pinera fan eta gela erdi aneraz erositxako arraintxo laranjak poltsotan sartuta bueltatzen ginean, arrain kutxagoa. Eta lagun artean pasautako lehen gabak, Aurixa, Barria, Baratze, Hondarribi, Zastarrain, Segura, Lentzia, Piraten etxea, Ditzingen, Goirgen, baita eskibidaia bi. Herriko beste talde batzuekin elkarlanean be gustora biltik ginen. Kultur Etxebarrirak gizakatian liburuak ekarri genitueneko gogoratzen. Akordaitzen San Martineko zuaitakin berba egitera eta elkar bezarkatzera faten ginean, bai arrarua. Eta erreportari lanetan sexaunk aldizkarisa egiten durenean. Poeta lanetan be fin egiten dugu. Eta debatzen ikasturteari bukaeria Iturrigorrin emuten gotzan urtero.